Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenik eta behin, Sareko Mikel Mundiñano etorriko da, eta ondoren Kontseiluko Paul Bilbao. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1934ko urriaren 6ean, 34ko iraultza izan zen Asturiasen eta Katalunian. Hemen, Luis Companysek estat katala aldarrikatu zuen. Horretaz gain, 1958ko urriaren 6ean, Gerry Adams politikari ifra-irlandarra jaio zen. Bestalde, 3 urte beranduago, 1951ko urriaren 6ean, Will Keith Kellogg zerealen sortzailea, hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1981 urtean, Anwar al-Sadat, Egiptoko presidentea, Kairoko desfile militar batean hil zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroan 8 COVID kasu erregistratu dira asteartean eginiko PCR-etan urte osoan eman den kopuru txikiena da. 65 urtetik gorakoek COVID-aren aurkako txertoaren 3. dosia emango zaie lehenik 70 urtekoekin hasiko dira. Nafarroko ospital guneko profesionalek gogoan izan dute Maria Zandio, joan den uztailan istripuz hil zen zentroko asistentzia zuzendari ohia. Iraila hilabete beroa izan zen Nafarroan. Erdizeko herri lurretan egin nahi den meategi proiektuaren galdeketarako galdera adostu du Baztango Batzar Nagusiak. Galdera erabakitzeaz gain, galdeketa toki esparruko herri kontsultak arautzen dituen foru legearen arabera egitea adostu zuten batzarkideek. Iruñako udala komertzio eta ostalaritza lagunduko ditu 1.000.000 eurorekin eta diru hori laguntza zuzenen eta Pamplona UP bonuen bigarren kanpainaren zuzkidurak handitzeko erabiliko da. Ingurumen ministeria froga pilotu bat jarri du abian Zintronigon, estatuan aintzindaria dena edukiontzi horian bildutako hondakinak gehitzeko. Landa garapena goi mendiko abeltzaintzako ustiategietako esnea biltzeko laguntzen deialdia egin du. 108.000 lagunek baino gehiagok gozatu dute udan zehar Iruñako udalak antolatutako Biba Iruña bizirik kultur programazioaz. Indarkeria sexistaren kontrako emakumeon plataformak sare sozialetan jasandako erasoak salatu ditu eta bakarrizketa lehiaketarako izen ematea urriaren 20 arte luzatuko du. Jasangarritasun eskolak udazken honetan proposatuko du gertukoa inguratzen gaituzten animaliak eta landareak ezagutzera ateratzea eta zinemaren bidez urrutiko lurraldetara iristea. Errehabilitazio mentaleko unitateko 40 paziente gaixotasun horren estigmaren aurkako esposizioa egiten duten. Demode produkzioak taldearen kutsirazu bidea Isabel obra jaso du Espainiako arte eszenikoetako musika ikuskizunik onenaren Max saria. Juan Carlos Pikabea eta Lesa Gibelen erakusketa Bidaso ikusgai egonen da Kondestableko erakusketa aretoan azaroren 4 bitartean. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, Kainakairen kontzertua izanen da Barainengo kulturagunean arratsaldeko 8etan musutruk. Gainera, bihar ere eta ordu berean, baina zaldiko maldikon, Gurea falangista zen liburuaren aurkezpena eginen dute. Ostiralean bestalde, arratsaldeko 6etan eta Barainengo kulturetxean Zirika zirkusek hemendikara ikuskizuna eskainiko du doain. Ostiralean ere, baina 7etan, Zetaken kontzertua izanen da zentralen. Eta ostiralarekin jarraituz, gainera, kas emanaldia izanen da Kondestablen 7:00 aurrera Katixa Agirre eta Maite Larbururen eskutik. Larunbatean, bestalde, arratsaldeko 5etan geltokin ipuin kontalaria izanen da. Eta azkenik, larunbateko 8etan Agoan taldeak kontzertua joko du Antsoaingo antzokian. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera joango gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Nafarroak lehen mailako arreta indartuko duela dio titularrak, 6 osasun zentro gehiago eta 100 erizainekin. Argazkian, salestarren dorreak hazten ari direla erakusten du.
Horretaz gain, hilaren 25etik aurrera, 70 urtetik gorakoek 3. dosia jasoko dutela jakinarazten du azal honek. Baita geroa baik, erizaintzako lepan aldaketak proposatu dituela ere. Gai aldatuz, Lufthansak udazken honetan ez dituela noain Frankfurteko hegaldiak berreskuratuko aipatzen du. Bestalde, Carlos Guzman eta Iñaki Bernal Iun Simonen ordezko izateko hautagaiak direla jakinarazten du Notiziasek. Gainera, alokairuaren prezioa mugatzea adostu ondoren, Podemosek PSOEren kontuak onartzen dituela ere nabarmentzen du gaurko azalean. Eta iruindar bati egindako bizun bidezko 24.000 euroko iruzurraz ere mintzatzen da. Bukatzeko, Pau Gasolek saskibaloiko urrezko etapa amaitu duela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Sánchezek Podemosen aurrean amore eman eta alokairuetan esku hartuko du aurrekontuak onartzeko. Argazkiaren bidez, 70 urtetik gorakoentzat 3. txertoa izanen dela nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroan 3.000 bat pentsio plan gutxiago daudela jakinarazten du gaurko egunkari honek. Gainera, 2022 baino lehen, Osasunak kontsulta presentzialen 170 berreskuratu nahi duela ere azpimarratzen du. Gai aldatuz, Txantreako eremu urdinean egunero 860 kotxe aparkatzen dituztela aipatzen du. Baita Iruñeak 140.000 deskontu bonu emango dituela ere. Horretaz gain, Alfredo Sanzol Nafarra antzerki gizon zoriontsua dela nabarmentzen du. Eta azkenik, Pau Gasolek 51 urterekin ospez betetako karrera bati bukaera eman diola jasotzen du. Gararekin jarraituko dugu. Estatuko aparatuak herri batasunaren aurkako eskutitz bonben atzean izan zirela azpimarratzen du titularrak. Argazkiaren bidez, adin txikikoen aurkako sexuerasoak berriz begibistan daudela nabarmentzen du. Horretaz gain, Baionan Aieteren urteurrenean hainbat ekitaldi egingo direla jakinarazten du. Baita EAEk pandemiaren aurkako murrizketak altxatzen dituela ere. Bestalde, Galan merkatu elektrikoko esku hartze beldurgarriaz mintzo dela aipatzen du Garak. Eta bukatzeko, Fagorrek erdieroalengatik ez duela produkzioa gelditu beharra baztertzen jasotzen du azal honek. Berriara pasako gara. Titularra Eusko Jaurlaritzak osasun larrialdia indargabetu eta labi desegin duela da. Argazkian, Baionako Elizabarrutiak abusuak aitortu dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, ministro ohi batek Espainiako gobernuak herri batasunako kidei bombak bidali zizkiela onartu zuela azpimarratzen du gaurko azalean. Bestalde, Espainiako Auzitegi Gorenak ez dituela Zener Plus enpresaren 75 kaleratzeak onartu ere aipatzen du. Eta amaitzeko, Demode, Deabru Beltzak, Iratxe Antza eta Alfredo Sanzol arte eszenikoetako Max sarietan saritu dituztela jasotzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Javi Arakamaren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, leparena arazo politiko larria dela eta borondate politikoa dagoela zentroan. Bestalde, Garbiñe Aranbururen deklarazioak ere nabarmentzen ditu. Langileontzako aldaketak bertan egin behar ditugula posible esanez. Eta azkenik, Joli Paskualenari eskaintzen dio tartea, Max saria eskuratu baitute. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, asteazkena, egunak aurrera egin ahala argitzera egingo du. Goizean oraindik hodei ugari izango dugu iparraldean eta euri apur bat egin dezake, batez ere ipar-ekialdean eta goizean goiz. Hegoaldean goiza lasaiagoa izango da eta ateri eutsiko dio. Goizak aurrera egiten duen heinean hodeitza saretuz joango da eta orokorrean arratsaldean giro eguzkitsua gailenduko da. Ipar osagaiko haizea ibiliko da, egunaren bigarren partean ipar ekialdekoa eta ekialdekoa nagusituz. Temperatura maksimoak 18-21 gradu artekoak izango dira, baina gauean zerua oskarbi geratuko denez, asko freskatuko du eta orduan neurtuko dira eguneko minimoak. Eta bihar ostegunean eguzkia izango da jaun ta jabe, eta termometroak 20-22 gradutara iritsiko dira. Hala ere, goizean goiz behe-lainoa agertuko da txoko batzuetan, eta giroa hotza izango da. Minimoak 5 gradu ingurura jaitsiko dira barnealdeko zenbait lekutan. Behin behe-lainoa deseginda, giro eguzkitsua nagusituko da.
Egunaren erdiko orduetan giroa atsegina izango da, baina gauean berriro ere nabarmen freskatuko du. Eta eki osagaiko haizea izanen da nagusi. Orain sareko kidea den Mikel Mundiñano dugu gurekin gure platoan. Kaixo, Mikel? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bai? Pasaren astean itzuli bat egin zenuten, Nafarroatik, ez? Lesakan hasi eta onaino berriz darreraino, justu. Bai, holaxe, ikusten genuen Nafarroan nolabait ere indartsu hasi behar geniola kurtso berri honi, eta horretarako gure helburua zen nolabait gure aldarrikapena Nafarroa osora zabaltzea, ez? Horregatik okurritu zitzaigun itzuli hau egitea, Lesakan hasi eta Berriozarren bukatzen zena, Nafarroako 14 eskualde edo gurutzatzen zituena nolabait, eta guzti horietara eraman nahi genuen gure aldarrikapena, ez? Azken batean, espetxe politika honekin amaitu beharra dagoela esateko, indargabetu egin behar direla salbuespen neurriak aldarrikatzeko, eta pixkanaka presoen etxeratze prozesua abian jarri behar dugula. Beti ere ibilan, ez? Dinamikaren barne? Bai, hori da. Uda aurretik nolabait ere aurkeztu genuen dinamika hau, izan bidearen barruan sartzen den bigarren fase bat nolabait esateko, eta bigarren fase honetan argi eta garbi eskatzen duguna daia pixkat etxeratzeko prozesua, ez? Abian jartzea. Salbuespena indargabetuz eta lege arrunta aplikatuz, presoek eskubidea dutenez, etxerako bide hori gauzatu ahal izatea. Denain gauzatzen ari da, ez? Pixkanaka? Bai, esan dezakegu azken hilabeteetan esaten ari garela, ez? Mugitzen ari dela, orain arte mugitzen etzen harritza arraundi hori, ari direla urrats batzuk ematen, zama arindu dela, baina oraindik bide asko daukagula aurretik, ez? Gerturak eta batzuk eman dira, Euskal Herriratze batzuk eman dira, gradu progresio batzuk eman dira, baina oraindik salbuespenak hor dira, ez? Esan behar duguna da, preso kolektiboko preso guztietatik 45 bat okerrez baldin banago oraindik Euskal Herriko espetxetan dagoela, baina gainontzekoak oraindik 400 eta 600 arteko kilometro arteko nolabiteko distantzia hortan jarraitzen dutela, ez? Horrek esan nahi du oraindik urrunketarekin ez dugula erabat amaitu, eta baita ere datuek esaten dutena da oraindik salbuespena aplikatzen zaiela presoei eta askotan oztopoak jartzen zaizkiela etxerako bide hori egin ahal izateko. Orduan oraindik erdia baino gehiago. Bai, oraindik urrunketa hor dago eta oraindik hainbat eta hainbat salbuespen neurri aplikatzen zaizkie euskal presoei. Eta esango zenuke ematen ari den gertukerak eta motel, ez? Hori nolabait zuen lanaren ondorio dela eta euskal gizarteak egindako indarraren? Dudarik gabe, ez? Dudarik gabe kontutan hartu behar da, 30 urte baino gehiago behar izan ditugula mugimendu hauek egiten hasteko, eta hori izan du dela Euskal Herriko luze zabalean gehien bat egin diren, lortu diren akordio, kontsentsu eta hoiengatik, ez? Baina baita ere dudarik gabe gizarteak kalean erakutsi duen aktibazio horrekin, ez? Eta uste dugu azkeneko urtetan hori ere bai hala izan du dela, ez? Gizarteak erakutsi duela nahi bat honi konponbide bat emateko eta hori kalean irudikatu dugula, ez? Uste dugu bide horretan urrats handiak egin direla eta gizarte aktibazioak bultzatu duela baita ere beste leku batzutan eman diren akordio horiek nolabait ere konsolidatzen edo. Eta aktibazio horrek martxan jarraitzen du, pixkat indarra galtzen ari da? Nik uste dut Nafarroan adibidez egun hauetan egin duguna horren seinale dela, ez? Nafar jendarteak nahi duela hau konpondu eta hori agerian ikusi da martxa honetan zehar, ez? Gu nahi izan dugu eskualde guztietara eramatea aldarrikapen hori eta somatu duguna da eskualde guztietan badagoela sentsibilitate garrantzitsu bat honi irtenbide bat emateko bidean. Hortaz, guk bintzat sarek egiten duen irakurketa da, azkeneko hilabete eta urte hauetan egiten ari garen dinamika aktibatzaileak edo mobilizazio aktibatzaileak balio dutela nolabait ere gizartean gaia zentralizatzeko eta baita ere nolabait ere soluzioak bilatzen eskatzeko, ez? Orduan positiboki baloratzen duzu itzuli hau? Bai, dudarik gabe oso positibo baloratzen dugu, bai jendearen parte hartze aldetik eta baita ere mezua zabaltzeko izan dugun aukeraren aldetik, ez? Esan bezala 14 eskualdetara joan gara,
62 orduz gauta egun atsedenik gabe oinez ibilian egin dugu Nafarroko herrialde osoa zeharkatu dugu. 5 kilometrotako 74 errelego izan dira, horrek esan nahi du 74 herri auzo edo eragilek bat egin dutela gure dinamika honekin, eta alde horretatik oso pozik, emaitzarekin, jendearen parte hartzearekin, eta aldarrikapena nolabait ere gizarteratu nahi genuen horrekin, hori lortu dugula nolabait ere, Nafar jendartean ere bai, txertatzea pixkat. Eta gero, azkeneko ekitaldia edo, hemen egin zenuten Berriozarren, eta nola joan zen? Ondo, azkenean guk nahi genuena zen herrialdeko mobilizazio hori, azkeneko puska hori herrialdeko mobilizazio bihurtu, ez? Horregatik deitu genuen Nafar jendarte guztia, Nafarroa mailako manifestazio batekin azkeneko puska hori egiteko, eta Berriozarko pistetaraino etorri ginen, eta hemen ekitalditxo baten ondorez, amaitutzat eman genuen, nolabait ere, erronka potolo hau, esan behar dena da, antolaketa aldetik asko eskatu duen ekimen bat izan duela, jendeak asko lagundu duela, eta alde horretatik pozik emaitzarekin, eta pozik eguraldiak ere asko lagundu zigun, hori esan beharra dago, eta ondo, pozik. Eta irakurri zenuten komunikatuan edo, zer zen adierazten izan duten edo zen mezu ez zabaldu zenuten bereziki? Esaten ari garena, orain arte egin dugun bidearekin jarraitu behar dugula, oraindik bide asko daukagula egiteko aurretik, ez? Pixkat adieraziz momentuaren garrantzia zein den, behin betiko bukatu nahi dugula nolabait ere sufrimendu honekin, uste dugulako ekarpen bat ere izan behar dela elkarbizitzarako eta bakerako presoen korapiloa askatzea, ez? Orduan uste dugu atzean utzi behar ditugula sufrimendu eta sufrimendu garai horiek atzean utzi behar ditugula eta urratsak eman behar ditugula, nolabait ere etorkizun herri honentzako etorkizun hobeago bat emateko, eta urte guzti hauetan zehar egon diren izan dugun gatazka edo izan dugun sufrimendu hau nolabait ere atzean uzteko, ez? Zauriak ixteko garaia da, eta zauriak ixteko garaia dela esaten duguna da herri honetan asko sufritu dela, alde guztietan egon dela sufrimendua, eta saiatu behar garela urratsak ematen nolabait ere sufrimendu hori gizarteko ekuazio horretatik aldentzeko, ez? Horretarako uste dut denek egin behar ditugula urratsak, ari gara urratsak ematen, baina gehiago behar dira nolabait ere helmuga horretaraino iristeko. Eta uste duzu orain betetzen direla baldintza guztiak urratsoiek emateko eta... Guk uste dugu baietz, esaten ari garena da azteko legea aplikatzea. Hau da, salbuespena indargabetzea eta legea arrunta aplikatzea. Legea arrunta aplikatu ezkero, momentu honetan urrats asko eman alko liratezke, ejemplo bat esateagatik, baina preso kolektibotik ehuneko, oker ez banago, 60 presok, 50, 60 presok, hiru laurdenak beteta dituzte, kondenaren hiru laurdenak beteta dituzte, horrek esan nahi du kalean egon barko liratezkela, ez? Eta hori bezala, beste guztiak, preso gehienak bigarren graduan daude, horrek esan nahi du badagozkiela baimenak, irteteko baimenak eta bat eta beste, eta momentu honetan horietako asko blokeatuta daude, ez? Esaten ari garena, salbuespena indargabetu, legea aplikatu, eta hortik etorriko dira urratsak emateko aukera gehiago, ez? Hala ere ez, erresistentziak oraindik ere indartsu jarraitzen du. Bai, badaude interesak oraindik zenbait agenteren aldetik, badaude interesak kateatzeko garai bateko egoera horretan, ez? Eta guk uste duguna da arduratsu jokatu behar dugula, eta benetan atzean utzi nahi baldin badugu urtetako sufrimendu hori, denen aldetik eman behar direla urratsak, ez? Ezin duguna da alde bati eskatu zuke eman gabe, ez? Nik uste dut denok eman behar ditugula urratsak, eta helburua izan behar dela etorkizun hobeago bat herri honentzako, ez? Eta uste duzu hori gertatuko dela? Gu bintzat lan horretan jarraituko dugu, azkenean helburu horrekin herri honentzako etorkizun hobeago bat, atzean utziko duena urtetako sufrimendu hori, eta nolabait ere konponbidean jarriko dituena atzean izan ditugun arazo guzti horiek, ez eta artean presoen korapiloa. Presoen korapiloa askatzea, lehen aipatu dut, baina presoen korapiloa askatzea bada elkarbizitza demokratiko bati eta bakeari egin aldakioken ekarpen garrantzitsu bat. Eta behin, pasaren asteko itzuli hori amaituta, orain beste zerbait duzue antolatuta edo planifikatzen zabiltzate? Bueno, gure zeregina hori da, ez? Jarraitzea, aktibazio horretan jarraitzea.
eta bueno, pues, orain Nafarroko ekimen honen ondoren, aste honetan Arabako itzulia ere egonen da, eta gero bai daukaguna da, hor nahiko gertu beste data garrantzitsu bat, urriaren 23an Donostin manifestazio nazional bat egingo dugu, pixkat adierazteko baita ere udara guzti honetan adierazten ari garena, ez? Ibilian eta pixkanaka eman behar ditugula urratsak, azken batean gure helburuak azken bururaino eramateko, ez? Eta helburu horien artean dudarik gabe preso ieslari eta deportatuen etxeratzea dago. Eta zein izango da manifestazio horren lelo nagusia? Azkenean hori egin duguna da udarako dinamika zen ibilian etxerako bidean, eta lelo horrekin bertan egingo dugu manifestazio hori ere lelo horren pean edo nolabait ere egingo dugu. Eta nork uste duzu, ez? Egin beharko lukela zerbait hau errazteko edo? Noren esku dago pixkat edo nori eskatzen diozue agian, ez? Bueno, dudarik gabe hor agente asko daude, ez? Hor dago gobernu bat non oraindikan espetxe politika berezi bat martxan jarri duen, salbuespenezko espetxe politika bat martxan daukan, eta horri nolabait ere erantzun beharko dio eta lege arrunta aplikatuz indargabetu beharko du salbuespena, baina gero beste hainbat agente daude, ez? Gizarteko esparru ezberdinetan, eragile sozial, politiko eta sindikal guzti horiek, baita ere lortzen ari diren akordioa guztien artean garrantzitsua dira nolabait ere erabaki horiek edo konponbide horiek gauzatu ahal izateko. Eta gero dudarik gabe gizartearen garrantzia, gizartearen aktibazioa beharrezkoa da, hartu behar diren erabaki guzti horiek bultzatzeko eta nolabait ere presio egiteko azkenean lortzeko eskatzen ari garena. Ordunea itzulia bezain ongi doan, ez? Bueno, itzulia bezain ondo baldin badoa, ez dira gauzak gaizki joanen, baina egia da guk presa daukagula, ze hemen oraindik jendeak sufritzen jarraitzen du, eta presa daukagula hau konpontzeko, eta ahalegin guztiak egin behar ditugula hau konpontzeko. Azkenean uste dut guztiok aterako garela irabazle hau konponbidean jartzen baldin badugu. Azkenean sufrimendua eta garai bateko mendekua eta garai bateko konfrontazio guzti hori atzean utzi beharko genuke, herri bezala urratsak eman ahal izateko. Primera, ez dakit ez, bukatzeko ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken? Bueno, alde batetik itzuliaren ondoren eskertzea herri auzo eta txoko guztietan egin den lan hori, hor parte hartu duten bolondresek egin duten lan itzel hori eskertu baita ere, eta bigarrenik jendea gonbidatu berriz ere kalera ateratzea, ez? Badugulako nolabait ere beharra kalera ateratzeko eta honi konponbide bat emateko. Orduan, jendeari nolabait ere animatu parte izateko, gure bidearen parte izateko, eta pixkanaka denon artean urratsak emanez, uste dugulako lortuko ditugula gure helburuak. Azken batean da elkarbizitza bakea eta konponbidea herri honentzako. Mila esker, Mikel, etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Ongi joan dadia guztia. Eskerrik asko. Beste bat arte. Oso ondo. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Eguesen, hegaztien inguruko zientzia jardunaldia eginen dute urriaren 16an Gorosti Natur Zientzia Elkarteak antolatuta. Egitaraua online kontsulta daiteke eta izen emateak ere udalaren webgunean aurki daitekeen estekaren bidez egin beharko dira. Horretaz gain, teknologia berrien inguruko ikastaro bat ere eskainiko dute, normaltasun berrian konektatuta egoteko aukerak azalduz. Urriaren 18tik 22ra eginen da, goizeko 9:30 ordu 1:30, astelehen, asteazken eta ostiralean, Sarrigurengo kafeko instalazioetan. Izen emateak eta informazio gehiago online ala telefonoz eskura daitezke. Eta bestalde, bihar konpost onduaren erauzketa eginen dute 4:30tik 5:30. Ontziak, poltsa sendoak, zakuak eta konposta garraiatzeko gurdi edo kotxea eramatea gomendatzen da. Eta asteburuari begira, igande goizean 3 urtetik gorakoentzako Komauna Kabra ikuskizuna izanen da 12:30 udaleko karpan. Eta igande arratsaldean aldiz, Los Viajes de Gulliver filmarekin zinekluba eginen dute 9 eta 13 urte bitarteko aurrentzat Oihanburu aretoan.
Bi jardueretarako sarrera doainik izango da, lehenago online erreserba eginez. Etxaurin, ostiral honetan, torturaren inguruko hitzaldia izanen da. Tortura y mujer, un castigo añadido, del horror a la superación izenburupean. Hizlariak Amaia Izko abokatua eta Janet Ruiz psikologa klinikoa izanen dira, eta arratsaldeko 7etan izanen da hitzaldia udaletxean. Iruñeko udalak uda osoan zehar Biba Iruña bizirik programaren barruan antolatu dituen 400 kultur jarduera baino gehiagok 108.231 lagun bildu dituzte. San Ferminak bigarren urtez jarraian bertan bera utzi izanari erantzuteko abiatu zen programa, xede hartuta hiria kultur jardueren proposamenez hornitzea, doakoak gehienak, birusa edatzea saiesten zuten inguruneetan gozatu zirenak eta udako egun guztietan jardueraren bat programatuta egoteko konpromisoarekin. Ziudadela, airezabaleko agertoki batekin eta erakusketa areto guztiak zabalik, Biba Iruña bizirik programaren topagune nagusia izan da, eta Ezpeletaren jauregiko patiora ere heldu da. Baita, hiriburuaren erdiguneko zein auzo bakoitzeko plaza eta parke ugaritara ere. Eta horretaz gain, lehendakaritza batzordeak 1.175.000 milioi euroko aurrekontu aldaketa egiteko proposamena eramanen du osoko bilkurara, eta diruzaintzako geldikinen kargura finantzatuko dira. Horietatik, 528.000 euro merkataritza eta ostalaritza lokaletarako udalaren laguntzak handitzeko erabiliko dira. Dagoeneko aurkeztutako eskaera guztiei aurre egiteko. 472.000 euro udazkenean eginen den Pamplonap bonuen beste kanpaina baterako izanen dira, eta 175.000 euro udalak hiri garraiorako Iruñerriko mankomunitateari egiten dion ekarpena osatzeko. Aurrekontu aldaketa horren 1.000.000 euro merkataritza eta beste ostalaritzari babesa ematera bideratuko da, bi ekintzen bidez. Lokaletarako laguntzak eta Pamplonap bonuak, zeinak COVID-19ak eragindako krisiaren aurrean, tokiko ekonomia sustatzeko planaren barruan baitaude. Orain, Kontseiluko Paul Bilbao dugu gurekin platoan. Kaixo, Paul. Kaixo. Zer moduz? Ongi, ikasturte berria, ikasturte berria hilabete joan da, ikasturtea hasi zenetik, eta hasi dira gauzak ateratzen, hasi dira gauza mugitzen, Euskal Herrian oro har, baina baita Nafarroan ere. Ongi, ala pixkata zer? Nafarroari dagokionez, goratu behar dugu nola amaitu guen ikasturte, ez? Ikasturte amaitu genuen manifestazio batekin, uztailaren hasieran, zurrumurruak zabaldu zielako, Nafarroko gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzeko dekretua argitaratu behar zuela eta euskara zokoratu behar zuela. Eta, hor hartzen dugu orain, nola eta 400 erizainen lan deialdi baten bueltan, ezta? Eta hor, gobernuak jarraitzen du bere garaian auzitegiak onartutako epaia aplikatzen. Horrez, esan nahi du, hizkuntza eskubideen urraketa betikotzeko lan deialdiak lasaitasun osoz argitaratzen ari dira gobernua azken hilabeteotan. Dena den orain bai sortu dela, ez? Horren inguruko eztabaida, iskanbila eta nolabait. Bai, eta hango ere, aurreko astean atera ginen eta salatu genuen. Gainera, gu gogorazi genuen, kontua da orain erizainez ari garela. Orduan, hori bi hizkuntza eskubide, bi eskubide gurutzatzen dira. Hizkuntza eskubidea eta gero herritarrok osasun asistentzia duinerako dakagun eskubidea. Eta osasun asistentzia duinerako eskubide horrek ere badaka bere hizkuntza ikuspegia. Ez? Gure hizkuntzan, berezko hizkuntzan, osasun zerbitzuak jasotzen. Orduan, egia da, kasu honetan, are larriagoa dela, gertatutakoa, baina hori izan ditugu bezain bat deialdi azken aldian, bat izan zen hori bat-bi zerbitzu arretari buruzkoa, eta horre ere, kontuan hartu behar dugu, herritar guztiek jaso behar dutela hortik zerbitzu egokia. Horren egia da, agian hori erizainen lan deialdia, eta 400 erizain ez ari gara,
horrek, nolabait egoeraren larritasuna beziz ere jarri du agerian. Gainera, seguraski ez, urte bukaera arte lan deialdi publiko gehiago. Bai, aurrekoan, aurreratu zuten, lan deialdi publiko gehiago egongo dela, egia da horko batzuk oposizioa besterik ez dira izango, alegia ez da gongo lehiaketarik, orduan horietan euskaren ezagutza ez beste inolako ezagutzarik ez da kontuan hartzen, oposizioa da, hor badakagu beste arazoa da, eta ze lanpostu gutxitan den ezinbesteko euskara ezagutzea Nafarroako administrazioan. Eta, azken finean ez, zuek salatzen zatuztena duela dezentetik da, ingelesa euskara baino gehiago baloratzea adibidez hemen Nafarroan, ez? Bai, eta gainera horrek erantzuten dio politika zehaz bati. 2000 urtean UPNek ofentsiba bortitza zabaldu zuen euskararen kontra, euskaldunon kontra, orduan hasi zen, orduko dekretuak abian jartzez, euskara invisibilizatzeko, euskara ikusgabe geratzedin errotulazioan, signalizazioan eta bar, hori izan zen bidea eta bigarren bidea izan zen administrazio publikoan euskarari balio guztiak entzea. Orduan hor ezarri zuen, Nafarroan ez berezkoak, ez ofizialak ez diren hizkuntzen ezagutza, euskara bera baino gehiago kontuan hartua izatea. UPN 2000 urtean. Kontua da, orain 2021 urtean gaudela, teorian beste gobernu bat dagoela Nafarroan, teorian gobernu horrek berdintasunaren, justiziaren, kohesioaren aldeko politikak abian jartzen dituela, baina errezeta sarrak erabiltzen jarraitzen du. Eta guretzat hori oso larria da. Zuek diozu ez, garai ilunenetara edo? Bai, horrela zan genuen uztailean manifestazioan, eta jarretzen dugu berresten. Eta hori egitatea da. UPNek ekin zion politika honi. Eta gero aldaketa batzuk egin ziren, egia da gero, epaitegiek atzera bota zituzten erabaki batzuk, nik hor gogoratu nahi dut, kontseilutik eskatu genuela orduko epaiari helegitea jartzea, eta gobernutik esan zitzaigun ez, dekretu berria presegoela eta horrek konponduko zuela guztia. 2 urte luze joan dira ordutik. Hortaz, oain egitatea da, oaingo egitatea da, 100 lanpostu ateratzen ari direla, eta bere garaian UPNek euskara sokoratzeko, eta euskaldunak sokoratzeko abian jarri zituen araudiak aplikatzen direla. Hori ez da irakurketa subjektiboa, hori zerbait objektiboa da. Denain orain bai ez, gero baik nolabait proposatu duela 2009ko araudi hori... Bai, bereiek esaten dutena da, edo proposatuko dutena da, hizkuntzen ezagutza balioesteko puntuan hor euskarare kokadadila. Alegia, badago puntu bat landegiletan, jartzen den ingelesaren, frantsesaren eta alemaniaren ezagutza kontuan hartuko dela, hiru hizkuntza horiekin batera euskararen ezagutza ere jarradila. Horrek printzipioz berme juridikoak izango lituzkelako. Hala ere esan dagoa, eta gero baikero hori proposatu du erdibidean, ariketa dekretua onartu arte. Gu kontua da, kezkadakagula, oraingo gogorarekin, nola ez, zan bezala, lehengo errezetak erabiltzen dielako, kezkare badugu, etor daitekeen dekretuarekin, ustailean ikainan filtrazio batzuk egon ziren, horien arabera legeak ezarretako ez euskaldunean, euskarak ez du inolako baliorik izango, eta nik hori azpimarratu nahiko nuke. Alegia, ingelesak, frantsesak eta alemanerak euskara baino balio handiagoa izango du Nafarroako hainbat herritan, eta hori ulertezina, ulergaitza, onartezina da. Eta horrekin badakagu kezka. Horrekin kezka handia dakagu, dekretu horrek ea benetan erantzungo dien herritarren beharrei, edo, besterik gabe, gauza txiki batzuk konponduko dituen, baina euskara invisibilizatuko ote duen Nafarroako lurraldearen zati batean. Eta uste duzu hori nolabait aldatu daitekela edo buelta eman... Hemen politikan dana gehiengo gutxiengo kontua da, aritmetika da. Hori horrela da. Lehen esan dut, oain UPN ez den gobernu bat dago, alegia, eta ez da horren beste sigla kontua, bere burua aurrerakoitzat duen gobernu bat. Gure ustez, eta hori ustaileko manifestazioan ere esan genuen, hau ja
proposatzen den hau onartezina da. Azkenean, nolabait, garai iluneko gobernuaren tesiak berresten direlako, ez? Legeak ezarritako eremu euskaldunean, euskara elementu arrotza da. Eta hain arrotza da, non balio gehiago ematen zaien atzerriko hizkuntzei euskarari baino. Hori onartzeko prest daude parlamentuko alderdiek? Hemen badakigu, PSN zelan ari den hizkuntzaren gaian. Berak ere bandera hartu du, interes politikoengatik, interes elektoralengatik, badakielako, Nafarroako hegoaldean, boska batzuk, halako jarrerak zalotuko dituztela. Ados, eta badakigu, ikusi dugu legegintzaldi honetan, euskarari buruzko gai batzuetan, UPN-ekin lerratu dela. Ados. Oraingoa, esan dagoa, oinarrizko kontu bat da. Nik uste dut hor, presio, eragile sozialok egin behar dugu, noski. Baina eragile politikoek ere, presio handiagoa egin behar diotela PSN-eri. Onarte zintzat hartu behar dut, balegia, eskarari momentu honetan euskararen lege berri bat egongo denala ez, orduan hori baldintza bezala jartzea. Ari gara, modu simbolikoan ere, euskara Nafarrako eremu batetik desagerraraziko duen dekretu batez. Hori gure ustez onartezina da. Eta jakinda PSN-ek hizkuntzaren gaietan badakigula norekin lerratzen den, kasu honetan bada esateko hau onartezina da. Oain arte onartu dugu, hainbat gauzatan UPN-erekin, eta hor beste gehiengo bat erakustea, gehien bat gobernuaren koherentziaren gatik. Ezin da esan, alegia, hau onartzen bada, eta onartzen bazaio gobernuari, orduan ezkara hitz egiten ari, kohesioa bermatu nahi duen gobernu batez. Ezkarari berdintasuna bermatu nahi duen gobernu batez. Ari gara, Nafarrako lurralde batean, euskara betiko inbizibilizatu nahi duen gobernu batez. Nik uste dut, hor korkatu behar dela eztabaida. Nola egin daiteke presio hori edo zein izango litzateke? Gu saiatuko gara presioa egiten, baina nik uste dut alderdi politikoek jaingo dute zein den bidea, ni ez naiz politikaria, presio hori egiteko, baina PSN sentitu behar du, kasu honetan eta dekretu honekin, ezin dela lerratu alegia, ezin dituela aplikatu lehengo errezetak. Gu badakigu, zalantzari gabe, eta horrela esan dugu, gure ustez dekretu berriak euskaldunen eskubideak izan behar ditu ardatz, horretarako badakagu gure planteamendua, zoritzarrez badakigu gure planteamendua ez dutela onartuko, baina gu badakagu planteamendua benetako borondatea balego, euskaldunen eskubideak modu progresibo batean berma daitezen. Hori gauza bada, baina bestea beste muturra. Eta beste muturra, alegia, halako gobernu batek beste muturreko erabakiak hartzen baditu, nik uste dut hor, alderdi batzuek presioa egin beharko diotela, hori ez onartzea. Alegia, gutxieneko batzuk, gai honetan ja honezkero gutxieneko batzuk jarri behar dira. Ezin da dena onartu. Alegia, ezin da onartu, hizkuntzaren gaian alderdi hori beste batekin lerrokatzen denez, orduan ez dakagu zer eginen. Nik uste dut, mito hori apurtu behar dela. Mito hori hautsi behar dela, oraingoan asko dagoelako jokoan. Orduan mito hori apurtu behar da. Ezin da toleratu ez gai honekin badakigun norekin lerratuko den. Ez, gai honekin ari gara justo muturreko kontu batez. Orduan ezin, esan behar zaio, ez askotan lerratu zaitezkete posizio hauekin, baina hauetan hor lerratzen bazarete, orduan geukere gure erabakiak hartuko ditugu. Gainera da ez, nahiko presa handia duen auzi bat. Parkatu? Presa duen auzi bat dela. Presa du oso berandu datorrelako dana. Lehen esan izudan bezala, izango dira 2 urte luze elegitea izan zenetik, eta orduan, goatzen dut, kontseiluko ordezkariok, bildu ginera kontseilariarekin, elkartaratze bat egin genuelako Nafarroko gobernuko eraikinaren aurrean, gobernua bultzatzeko elegitea jartzezan, eta gobernutik erantzun zitzaigun, gure estrategia izango da, elegitea jarri ez, baina ahalik eta lasterren dekretu bat onartzea, eta orduan hemen egon diren akats juridikoak nolabait gaindituko ditugu. Ez da ezer gertatu. Karo, ordutik ona
lan deialdi asko egon dira, orduan aplikatu behar da epaiak esaten duena. Orduan, hain presa duela, ez presa badu lehenagotik. Presa badu, auzitegiak bere garaian dekretuko hainbat artikulu baliago betu zuenetik. Noski, oain hori badirudi berriz ere, bihar egongo da eztabaida parlamentuan, galdera parlamentarioa egongo da oker espanago, gero abaik egina, ikusiko dugu aber zer erantzuten, baina, gu badakigu nondi joko duten, baina horregatik niri aurrekoan Nafarroako lehendakariari entzuten nionean, legeen arabera egiten ari gara, guk ez dugu inoiz esan legea kontuan hartzen ez duzuenik, hori da no dakigu. Kontua da, zeo zer egingo duzue bidegabekeria honi amaiera emateko, azkenean hori ere egitatea da. Eta noiz uste duzu iritsiko dela dekretu hori edo? Bai, bueno, hor badira epe batzuk, ez da, lehenbizi behin funtzio publikoaren maiti pasatu beharko litzateke, hor, sindikatua daude, egia da, funtzio publikoaren maiak iritzia eman behar du, aldeko edo kontrakoa berdin da, azkenean ez da loteslea, hortik pasatu beharko litzateke, ondoren, gobernu irekiaren plataforman ere, Nafarroako kontseilutik ere pasatu beharko da, Nafarroako kontseiluak oker espanago 3 hilabeteko epea dauka bere irizpena emateko, gero herritarrei ekarpenak egiteko aukera eman behar zaie, Nafarroako Euskararen kontseilutik ere pasatu behar da, esan bezala, horietan guztietan organo horiek izan ditzaketen jarrerak ez dira lotesleak, baina derrigorrez pasatu behar da. Orduan, prozesua demagun, urrengo gobernu batzordean onartuko balute, gu kalkulatzen dugu 4-5 hilabete izan dezaket, egon gaitezkela dekretuarekin bueltaka. Kontuan hartu, 4-5 hilabete horietan, lan deialdiekin segetatuko den. Zer gertatuko litzateke orain? Jarretuko dute aplikatzen, oraingo irizpidea. Bai. Orduan horrek esan nahi du, legeak ezarritako eremu mistoan eta legeak ezarritako eremu euskaldunean Euskararen ezagutzak ez duela inolako baliorik. Orduan esan duguna ez, erizainen kasu honetan ez dago zer egiterik? Borondatea badago, gauza guztietan borondatea egonez gero, badago. Kontua da, borondate izan behar dela. Eta ikusten ari gara, ez dagoela inolako borondaterik, besteak beste dekretuaren gaia nola kudeatzen ari den ikusita, 2 urte joan diela ikusita. Orduan, esan bezala, borondatea balego, bai, baina oraingoz ez da ikusten borondaterik horretarako. Badakigu, gobernuaren barruan gai gatazkatsua dela, baina gatazka horri irtenbide eman beharko zaio. Ad eternum ezin gara egon gai honekin. Eta, zuek kontseilutik ze asmo dituzu edo baduzu? Guk alderdiekin hitz egiten hasi gara, jakin nahi dugu apura zein den beraien posizioa, nola gokatzen diren, ez da, publikoki agertu diren, beharrezkoa da mobilizazioak egingo ditugu, alegia guk beti egiten duguna, ez guk neurri desegokiak direnean salatuko ditugu, neurri egokiak direnean babestuko ditugu, eta guk ere, guretik, presioa egingo dugu, dekretu hori bere horretan atera ez dadin. Alegia, hizkuntza eskubideak ardatz izango dituen dekretu bat abian jartzeko. Uste duzu herritarrek kontziente garela nola eragingo digun honek? Nik uste dut zerbait bai, gehien bat hemen badagoelako totem bat. Eta totem hori da Nafarroan berezkoa den euskarari, berezkoa euskara gutxiesten dela, eta ingelesa, frantsesa eta alemana euskararen gainean jartzen direla. Eta uste dut, mezu horrek badakala bere indarra, ezta? Eta herritarrek ere hori sentitu behar dute. Ari gara hizkuntza eskubidez, noski, baina kasu honetan herritar hori espada euskalduna, agian ez da hain kontziente herritar batzuen eskubideak urratzen direla. Baina bestea, alegia, Nafarroako hizkuntza, berezko hizkuntza den euskera, alboratzen dela eta Nafarroan inolako estatusik ez duten hizkuntzei garrantzi handiago ematen zaiela izaigu, mezu hori jendearen gainalarazteko errezagoa dela. Dena denez, gero bai askotan entzuten dugula, hizkuntza gutxituak zaindu behar direla, defendatu behar direla. Bai, baina hemen kontua praxia da, ni beti ez, euskara, altxorra, euskara ez da altxorra, euskara hizkuntza bizia da. Eta euskara berez ez da objektua da hiztuna. Hemen ez da euskara zaindu, hemen da hiztunak, herritarrak zaindu.
herritarrak babestu. Euskara babestu bera, bueno, museo batean babestu daiteke hizkuntza bat, kontua da hizkuntzaren atzean herritarrak daudela. Eta horiek zaindu behar dira, horien eskubidea bermatu behar dira. Ez dakit ez, ikusi beharko dugu zer gertatzen den honekin, noruntzua zen gauzak. Bai, honek soka luzea ekarriko du, tokatuko zaigu, suposatzen dut, elkarrizketaren bat honen inguruan, eta ikusiko dugu zer datorren. Nahiko latz ez dago egoera. Bai, dekretuarekin nahiko lana izango dugula, bai. Bueno, ikusi beharko dugu. Ez dakit ez, bukatzeko, mezuren bat azpimarratu nahiko zenukeen ala bereziki ez, zerbait. Esandakoa, eskarari, guk beti aldarrikatu dugu, Nafarrak lege berri bat behar duela, herritarrak berdintasunez hartuko dituen lege bat behar dugula, kohesioaren alde, alegia horretan guztian kontseilua jarraitzen du erremoki hori defendatzen, oraingoan ari gara beste kontu batez, eta hor jatze dut azpimarra. Oraingoan ari gara bere garaian UPNek euskalduna sokoratzeko eta euskara ikusgabe egiteko abian jarri zuen neurri bat salatzen. Eta neurri batean dekretu horrek orduko irizpidei jarraituko die, alegia Nafarrako eremu batean euskara desagerraraztea. Eta hori ezin da onartu. Mila esker, Paul, eta animo asko. Bai, jarraituko dugu. Egongo gara beste batean. Mila esker, bai. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker horregateagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.